atlasean eta batu dugunetik, kanposantura joatearena, gaur egun guretzako normala dana kanposantura joatea eta lorak eroatea eta hori nahiko gauza barria da. Baina gero egi da, herrien arabera bere hor, aldea dauela, ez da? Leku batzuetan lekukoak azberba ginezkeronean, eurek beti ezagutu dabe, txiki-txikitarik joan dire kanposantura. Eta garbitu dabe hilobiak, kendu dabez bedartzarrak, lorak bereroan dabez, baina, bueno, gaur egun ezetuten dugun moduan, danok lorak eta erramuak eta koronak eta olakoak erotea, hori gauza barriagoa da. Derio, zoriaren abia.